Nik, Itziarrak esan duen bezala, diska oso euskeraz egin dut, euskeraz egin behar dugu, eta euskaraz egitea ere politikoa da nire ustez. Baina bai kontatu nahi nuela gaur, ongi entzuten zait? Igual pixkatxo bat igot, bai, ongi, bale. Eta gaur Itziarrekin kontatu nahi nuen, ze Itziar da niretzat ikono bat, Itziar da erreferente bat munduan, eta Iruin herrian ere bihurtu da. Eta, berarekin kontatu nahi nuen. Ze uste dut ere oso interesgarria dela ezagutzea euskaraz hitz egiten ez duen pertsona baten ikuspuntua, ez? Nola batean, abesti guztiak euskaraz diren, baina euskara ulertu gabe ere ulertu dezakegun, ez? Zein den mezua edo zeri buruz hitz egiten ari garen, ze hizkuntza bera hitz egiten dugu azken finean, eta queer pertsonok hitz egiten dugu hizkuntza bera, eta bizipen berdinak izan ditugu. Eta, basiko, nire amari da deika. Hartuko diot, imaginas, ama, diska aurkezten ari naiz, gero hartuko diot. Izar, diskari burutzen dizuet nik orai, pixka bat kontatuko dizuet berriz ere Itziarre kontatu duena, baina euskaraz zingo dut, eta pixka bat gehiago ere luzatuko naiz. Gustatu zain nola esan duzun dela dena arroxa, dena purpurina, eta gainera arroxa politikoaz, den ustez hori da diska honen definizioa, ez nuen pentsatuta baina egia da arroxa politikoa. Eta gaur egun arroxari betianik eman zaion ez, kutsu hori ez, emakumeena eta feminitatearena eta zerbait ahula, berriz ere birkonkistatu dugu, eta orain arroxaz margotzen gara, arroxaz betetzen gara, aldarrikatzeko arroxa, aldarrikatzeko feminitatea, aldarrikatzeko arroxa ahalduntzailea dela ez, edo ahaldundu egiten garela arroxarekin, eta uste dut arroxak hori erakusten duela. Diska hau, esan dut behin baino gehiagotan dela nire lehenengo urteen bilketa bat edo ez, hemen biltzen dira nire lehenengo ez, 2018an hasi nintzen travesti bezala, ofizialki, travesti jaio nintzen, baina 2020an, marikon, jazta. Baina 2020an hasi nintzen musikarekin, ez? Eta berak Itziarrek esan duen bezala, Jogurina Borobak inspiratuta hasi nintzen bestiak egiten. Eta aurkitu nuen oihukatzeko beste modu bat, ez? Azkenean travestismoa berez oihu bat da, askatasun oihu bat da. Telebistan edo medioetan lan egitea, irratian lan egitea dena da askatasun oihu bat. Eta musikaren bitartez ere oihukatzen dugu, ez? Eta gure mezuak zabaltzen ditugu. Eta jendeari esaten diogu nor garen, zergatik egiten dugun hau, zer lortu nahi dugun. Eta zen lortu nahi duguna da askatasuna, ez? Da lasai bizitzea, eta tal. Eta, uste dut Miramek hori biltzen duela, ez? Izarrek hori biltzen duela. Mirame izan zen nire lehenengo abestia, berak esan duen bezala, gazteleraz egin nuen. Garai hartan, sin más, lagunekin eta tal, ni hasi nintzen showak egiten, en despedida de soltera, zela hori infernua, zen lo peor de lo peor, imaginatu, dena super heterosexuala, super, que horror. Eta dena gaztelera, ez da tal. Eta gero bai konturatu nintzela, asko eskatzen zidatela euskaraz mezu hau, ez? Eta euskaraz travestismoa, eta euskaraz generoari buruz hitz egitea, eta euskaraz mezu hauek ere zabaltzea, ez? Zer askotan dirudi travestismoa Madrilen egiten dela bakarrik, edo Bartzelonan edo dena delako, baina hemen ere egiten da travestismo pila. Beti da nik egin da, abiez begira Itziar, hau da travestismoa. Azkenean ez, dirudi zerbait modernoa dela, baina ez da, eta, mezu berriekin etorri gara, travestismo edo travesti belaunaldi berri bat atera gara, baina aurrekoei ere eskerrak ematen egin dutenagatik, ez? Eta, uste dut, diskak hori biltzen duela. Berriz ere, atzera, Mirame, 2020an, lagunekin, Itziarrek esan duena, nire lagun baten etxean, Karmaren etxean, jeje, jaja, besti bat, Gero, 4 urte pasa dira eta egia jarriko dut, abesti buruz egiteko, behira, prestatu dut superongi. Abesti bakoitza gainera dauka bere portada, uste dut, abesti bat dela musika baino askoz gehiago, ez? Eta horren abesti bakoitzak badu bere momentua, bere estetika, bere iruditegia, bere kolorea, bere dena. Eta nire lehenengo abestia dela Mirame, hor goian dagoena, ja da arroxa politikoa, ja dauka ikurriña diskoteka bola batean jarrita, eta ja da aldarrikatzean nor nahi zen eta zer lortu nahi dudan, ez? Dela pixka bat ere tradizioa berritzea edo, euskarari ere beste bueltatxo bat ematea, ez? Eta, hori, 2020an egin nuen, 4 urte pasa dira, uste dut, hobetu dudala nire musika, edo gutxienez evoluzionatu dudala, eta ez nekien abesti hau sartu edo sartu diskan edo tal,
Baina azken erabaki nuen sartzea eta gainera lehenengoa izatea, ze, bueno, abesti guztiak kronologikoki jarrita daude, eta erabaki nuen sartzea ze hola hasi nintzen, eta ez naiz lotsatzen ez da gutxiagorik ere, eta, bueno, evoluzionatu dugu, baina hortik jaio gara ez, eta uste dut ere polita dela evoluzio hori ere ikustea diskan zehar. Bigarren abestia etorri zen Jogurina Borobarekin, izan dela musika egitera bultzatu nagoen pertsona, eta baita travestismoa egitera. Gogoratzen dut, 2018an egin zen hemen Iruñan festa LGBT bat, zentralen, eta bertan egon nintzen nik, eta Jogurinak esan zidan egiteko euskaraz, eta egiteko Instagram, eta egiteko dena, eta no seke, eta berak bultzatuta hasi nintzen moduren batean. Orduan berak proposatu zidanean abestia begitea izan zen marabila hutsa, eta gainera guri ideia izan zen moduren batean nik guri eskerrak ematea, eta baita eskerrak ematea gure borroka egin duten pertsonei, ez? Aipatzen genuen atulituli, hemen jaio zen Iruñan hitza, 80. hamarkadan erabiltzen zuten marikek eta boierek eta hitz egiteko ligoteoari buruz, ez? Hau kepailekorak eta gomik egameko lagunek kontatzen ziguten, ez? Nola egiten zuten, pues begira, kafetegi hortan badago tuli-tuli. Eta orduan, ya sabías lo que había por ahí, no? Orduan, eta izan zen fascinante ikustea nola nola aldatu den gizartea, ez? Ez dugu esango are gaudela de puta madre, ez gaude, baina nola evoluzionatu dugun, eta nola haiei esker eta beren segurtasun kodei esker eta beren borrokari esker hau lortu dugun, eta espero dugu hemendik aurrera etorkizunean, askoz erresago ere izatea, eta espazio gehiago izatea, ez? Azkenean, baina gustatzen zait ere egin duzen hausnarketa, ze ni oso ados nago, guai da mainstreamera iristea, eta guai da denak elkarrekin egotea, baina orain nahi ditugu espazioak guretzat, queer pertsonontzat, espazioak gu geu izateko ere eta aske sentitzeko, ze oraindik ere ez gara guztiz aske sentitzen, espazio cis-heteroetan, hala da, errealitatea da, joaten bagara diskoteka normatibo batera, ez gara guztiz aske sentitzen eta beharrezkoa dugu ere gure akelarrea eta elkarrekin egotea. Eta uste dut tuli-tuli dela guzti honen omenaldi txiki bat. Arribitxi dela nire ustez diskaren hita, ez? Edo gehien entzun dena, edo gutxienez gehien eskatzen didatena. Arribitxi sortu genuenean ideia zen, hausnarketa bat egitea, kultura cis-heteropatriarkalaren inguruan, no seke. Baina gero, pentsatu genuen, travesti bat musika egiten euskaraz, hori dago mezua. Ez dugu berriz ere mezu bat behar eta berriz ere, eta azkenan Arribitxiren aldarrikapena da, arribitxiak garela, eta zoragarriak garela, eta travestiak garela euskal kulturaren arribitxiak. Eta uste dut ere mezua guztiok eraman dezakegula gurera, eta guztiok esan beharko geniokela geure buruei arribitxiak garela, zoragarriak garela. Eta uste dut, mezu alduntzaile hau Arribitxiren bitartez zabaltzen dudala. Urrengoa da goizera arte, kainakairekin, emakumeak ere oso garrantzitsuak izan dira, noski baietz, queerrak izan ala ez, emakumeak oso garrantzitsuak izan dira gure borrokan ere, eta emakume batekin kolaborazio bat egitea izan zen marabila, gainera kainakairekin dela laguna, eta berak proposatu zidala izan zen marabila. Berak gainera proposatu zidan abestia egitea dela guaratxa bat, dela ez dakit Kolombiatik datorren musika estilo bat, no seke, eta gero nizan nion, amore, eske ni ez naiz abeslaria, sabes? Porque bera da, High Notes, Mariah Carey, eta ni naiz, travesti bat. Nik disko honekin aldarrikatzen dudana da, ez naizela abeslaria, eta ez dut abeslari izan nahi. Ni naiz travestia, musika egiten dut, baina travestia naiz. Eta orduan, berak izan zian baietz animatzeko, eta guai izan zen ere nire burua beste leku batean ikustea, ez? Eta ze guai no, batean, en plan, oye, pues jolas bat bezala, venga, egingo dugu, no seke. Eta ateratzen goiztera arte dela abesti superpolit bat, eta berriz ere mezua da emakume bat, travesti bat, elkarrekin ongi pasatzen, festa egiten, bideoklipa da zoragarria, benetan, superkurratuta, eta izan zen zoragarria. Errera iristen gara, erre da nire azkeneko singela, no? Zunako, nire azkeneko abestia izan zen erre, atera dudan azkeneko abestia izan da erre, errerekin ikasi nuen, edo ikusi nuen, nola abesti guztiek badute, abesti guztiak dira askatasun oihu bat, ez? Moduren batean ala bestean, eta polita iruditzen zait ikustea nola abesti bakoitzean oihu hau leku ezberdin batetik datorren, ez?
izan daiteke harro egotetik, adibidez harribitxia bestian, izan daiteke memoria egitetik, oihu egitea, tulituriren kasuan, izan daiteke ongi pasatzetik, zuek abestian gero ikusiko dugu, eta erre da, askatasun oihu hau haserretik, amorrutik, ez? Nekatu gara. Ja gaude egoera batean, non esaten duen abestiak, ez? Lotuta gaude, ez? Erren azazu edo askan azazu, ez? Erren azazu beti esatu dutela modu literarioan, evidentemente, ez errez, ez dizuegu utziko erretzen. Baina da hori, ez? Esmelan, ja askatu sokak, ja egoera hau ez du zentzurik, gainera portadak ere hori erakusten du, ez? Lotuta gaude, baina jarraitzen dugu gure azazkalekin, gure fantasiarekin, tangarekin, entangada de conocerte, ez? Eta horrela jarraituko dugu, lotzen bagaituzu ere, gu jarraituko dugu horrela, aske izaten, eta askatuko dugu sokak, edo askatzen gaituzu ez zuek, edo askatuko gara gu geu. Eta uste dut, erre hortik datorrela. Gero bideoklipa, bukaeran jarriko dizuet bideoklipa, ze uste dut ikustekoa dela. Eta bideoklipan da pixka bat, Itziarrek esan duena, ez? Akelarre bat, ez? Eta nola sorgin batek, beste sorgin batzuk ere behar dituen bizirauteko, eta elkarrekin oihukatzeko. Eta akelarre batetik, beste akelarre batera, dela zuek, hemen dugun hau, armarri honekin, hori itzen dizuet horren inguruan, Divina Komedia, Jogurina Boroba eta Xarma Leone, direla familia, direla dena niretzat. Eta, elkarrekin gauza pila egin ditugu, lauak euskaldunak gara, asko saiatzen gara lauak ere euskaraz egiten eta aldarrikatzen ez, travestismoa euskaraz, eta erabaki genuen abesti bat elkarrekin egitea. Jaitz egin dugu gauza askotaz, eta konturatu naiz, abesti guztietan, moduren batean, niri buruz hitz egiten ari naizela, ez? Eta erabaki genuen, ispiluari buelta ematea, eta fokoa zuengan jartzea, gainontzeko ongan. Gehien bat, LGBT edo queer pertsonak ez direnengan, ez? Jartzea fokoa, ze badagaraia ere jendeak hausnarketa hori egiteko, ez? Eta bestiak dio, nor da horrela sentiarazten gaituena, zuek, nor da oztopoak jartzen dizkigutenak, zuek, nor da bizitza oztopatzen gaituena, zuek, no? Beti da, zuek, guk ez dugu arazoa, dirudi guk arazoa dugula, baina zuek zarete arazoa, zuek jartzen diguzue beti oina gainean edo zuek seinalatzen gaituzue. Eta hau sortu zen, zegu, karo laguna gara, eta asko egiten dugu, pues, no? Una cenita, unas copitas, ez? Da denak hitz egiten, eta naseke. Eta hitz egiten genuen asko, pues, nola, bera, ni adibidez, naiz pertsona ez bitarra, eta asko galdetzen didate medioetan, eta nola da pertsona ez bitar bat izatea? Eta da, en plan, pues amor normal, no? Ez dakit, ni nire bizitzarekin jarraitzen dut, eta ez nabil egunero pentsatzen ez bitarra naizela. Ez naiz esnatzen eta esaten dut, gaur ez bitarra naiz, a ber, que me pongo... No, ez dut pentsatzen, jazta, nire bizitzarekin jarraitzen dut. Eta orduan, zen en plan, eske ni konturatzen naiz ez bitarra naizela, zuek esaten didazuenean, ez? Edo komunera joaten naizenean, edo arropera ostera joaten naizenean, edo konturatzen naizenean gizartean dena dela bitarra eta dena dela edo emakumea edo gizona, hor konturatzen naiz, bestela nik nire bizitzan, amor jarraitzen dut, ez nabil beti honi bueltak ematen, eta ze gaizki zegindak uste daudela dramoi bat, eta nola bizitzara? Pues normal, begira diska bat atera dut, hemen nago, aurkezten, jarri ditut estas medias, superpolitas, ez? Eta, pues jazta. Ai, olentzero, etorri da goiz, aurten. Eta armarria, abestian momentu batean esaten dugu gure lumak jantzi du beti gure armarri. Eta hori da uste dut, esan genuen, ze polita den esaldi hori, ez? Eta niri okurritu zitzaidan, gauzak diren bezala. Eta esan genuen, ze polita besti hori, ez? Gure lumak jantzi du beti gure armarri. Azken armarri bat erakusten du edo irudikatzen du komunitate bat, edo leku bat, edo dena delakoa, guk sortu genuen armarri travestia, ez? Eta aldarrikatzen gaituena da hori luma, da kolorea, gero zuek hitzetan ikusi ezakegu travesti bakoitzaren, homofobia. A ber, travesti bakoitzaren irudikeria ez elementuak edo ez, badibez zetan da nirea, ez dena horia eta arroxa eta lazitoak, U da Jogurina Borobarena, bere betaurreko ikonikoekin, E da Divina Komediarena, ez da oso ongi hemen ikusten, baino daude armak eta bar, eta K Xarma Leonerena ja supermoderna, bera, no, supermetalika, 2000era, eta pixka bat sortu nahi genuen hori armarri travestia.
Armarria ere ez da, uste dut zerbait oso euskalduna ez, Euskal Herriko, bueno, eta leku askotako ez, baina Euskal Herriko herri askotan ikusten dugun, no, como simbolo hori, harrian eta no seke, eta guzen genuen, pues marikatuko dugu, eta trabestituko dugu, eta sortuko dugu gure armarri travestia dela ere, gure aldarrikapen bat, ez? Laster ere zapiak egin nahi ditugu, rollo herriko jaietan eta eramateko armarri travestia. Hurrengo abestia da, orain abestiaren cover bat, hemendikat izan da nire ustez Euskal Herrian ez dakit aintzindariak izan dira, eta gainera Nafarroakoak eta Marabila, eta niretzat gazte nintzenean, bueno, gazteagoa, oraindik gaztea naiz, gazteagoa nintzenean izan zen dena, eta bueno, omenaldi txiki bat egin nahi izan nien ere, nik abestuz abesti hau, autotunea sartu eta norroi travesti bat eginez, baina berriz ere omenaldi bat, nire inspiratu nauten pertsonentzat. Orain abestia gainera uste dut, nik idatzi nezaken abesti bat dela. Ze mezua hori da ez, orain da zure momentua, ez utzi besteek zure erabakiak hartzen, eta egintzazu ja nahi duzuna ez. Eta uste dut hori nik idatzi, bueno, igual ez hainoki, baina nik idatzi nezakela, eta omenaldi txiki bat egin nahi izan diet, abesti honekin gainera sartu ditut, nire elementuak, super niñatona, ikurrinaren bodia izan dela ikonikoa, baita abarka travestiak, eta pixka bat, omenaldi bat hori guztiari, ez? Eta bukatzeko egin dugu Arribitxi Remix dela... Abesti hau askotan zaten du Arribitxi Remix eta da como remix bat. Baina da entzutekoa ere, porque ez da abesti oso polita, ze sortu dut Arribitxi musika taldearekin, direla bi pertsona zoragarri, Aitor eta Iker, Aitor dela burlatakoa, ni bezala, burlatarrak biak, gainera da txistulari, zoragarria, ez nik esango nuke Euskal Herriko onena dela, da marabila hutsa. Eta hau sortu zen, guk hemen sortu dugu elkarrekin, baina Maruxak taldea bultzatuta sortu dugu Lumak Travesti Fest, eta bertan egon zen Aitor txistua jotzen. Eta nik Arribitxi aurkeztu nuen, eta esan zian, nik badukat musika talde bat ditzen dela Arribitxi. Eta izan zen, en plan, marikon, egin behar dugu zerbait elkarrekin. Eta orduan, Arribitxi hartu dugu, eta musika elektronikoa aldatu dugu eta nahastu dugu soinu tradizionalarekin, ez? Txistuarekin, txuntxunarekin, panderoarekin, txalapartarekin, eta hainbat instrumentu zoragarri, ez? Eta orduan, hori sortu dugu bertsio bat, non ja euskal kulturari ere omenaldi bat egiten diogun, ze, txalaparta ere entzun daiteke, erren ere entzun daiteke, baina, ja abesti honetan izan da, en plan, hartuko ditugu elementu hauek, eta hau sortuko dugu, ez? Eta batean txistulari bat dela super tradizional eta super maravilloso, Osea, nik ez dut ez esan nahi, baina horri buelta bat emate eta batean ikustea bi txistulari horiek eta travesti bat eta elkarrekin Arribitxi egiten. Eta hori ez zoragarria, eta uste dut hori dela egin behar duguna, eta hori dela izarren helburua, dela moduren batean ere tradizioari buelta bat ematea. Tradizio euskalduna munduko tradizio guztiak edo gehienak bezala, oso sexista izan da, oso matxista da, eta, tradizioak mantentzeko berritu behar ditugu, ez? Eta hortan gabiltza bai ni, eta uste dut gaur egun bai artista askok, ez? Omenaldi bat egiten gure identitateari, baina beti ere egungo gizartera moldatu, ze bestela ez dauka zentzurik nire ustez. Eta, estoy siendo muy chapas, pixkat gehiegi, ez? Baina, ja bukatzeko, hau izan da uste dut diskaren laburpen bat. Gero ere nahi genuen estetikarekiko oso niñatona, ez? Oso... hau egiten da, hau da mitiko 20, igual, helduenek ez dakizu, baina 20 egiten genuen rollo izartxoako labeatzekin, super niñata, hemen ere, como... Eta hori, eta super niñatona, ez azkenan hori ere gara, ez? Hain serioa. Gero egiten duz, eta dirudi hau dela, jo que sé, super serio, eta no seke, baina para nada. Osea, hau izan da super niñatonaz, eta super mamarratxeotik jaio den proiektu bat. Eta gero irakurri nahi dizuet, eskerrak atala ere sartu diot, evidentemente, non eskerrak ematen dizkiot proiektu honetan, lau urte hauetan, eta bai betianik egon diren pertsona askori, adibidez nire amari dela onena. Eta nire bikoteari, nire lagunei, nire familiari, azkenan, nire akelarreari, ez? Eta baita azkeneko parrafo bat idatzi dut, eta irakurriko dizuet, uste dela diskaren mezu garrantzitsuena dela. Bukatzeko parrafo hau guretzat da.
ezberdinak garen ontzat, bakarrik sentitu garen ontzat, ulertu ez gaituzten ontzat. Gero eta gehiago gara eta hobe saretzen gara. Ez zaudete bakarrik nik maite eta ulertzen zaituztet. Eta hau da nire ustez, diska honen helburua. Jendea inspiratzea, mundu guztia orokorrean, baino gustatuko litzaidake jende gaztea, jende LGBT oso gaztea, txikiak inkluso, diska hau entzutea, errepresentatuta ere sentitzea ez daudela bakarrik, sentitzea zeni txikian nintzenan oso bakarrik sentitu naiz, eta ikustea ez, ja gauzak aldatu direla, oraindik ere badugula lana, baina gauzak aldatu direla, eta ja kalean gaude travestiak, marikak, boierak, transak, ezbitarrak, dena gaude kalean, borrokan, zoriontsu gara ere, ze askotan dirudi ez, ke dramon, eta nola izan da zure haurtzaroa, bueno, haurtzara hor dago, eta kontatuko dugu ze beharrezkoa da ere, baina erakutsiko dugu ere, pozik bizi garela, alai bizi garela, proiektuak ditugula, eta gure akelarrea ere sortu dugula, gero eta hobe saretzen garela, gero eta gehiago garela, eta ez daudela bakarrik. Eta, bueno, norbait pertsona bakarra inspiratzen badut diska honekin, nire lanaia egina dago. Eta listo, eta bueno, hemendik aurrera ja, etorriko direnak izango dira diskaren aurkezpenak, hau bezalakoak, baina baita ere kontzertu moduan, edo show moduan, ze aldarrikatzen dut berriz ere travestia naizela, eta nik ez ditudala kontzertuak egingo, nik showak egingo ditut, eta bueno, zuzenean abestuko dut, baina ere egingo dut riguroso playback, ze travestia naiz, eta travestia naizen enean, playbacare aldarrikatzen dugu. Gora Britney Spears adibidez, eta gora autotunea eta playbackara biltzen duten artista asko. Ez digula balorerik kentzen. Eta bueno, hori, Durangoko azokan egongo naiz, evidentemente, euskal artista guztiak bezala, Durangoko azokan egongo naiz, abenduaren 5, 6 eta 7, eta abenduaren 6an, atxaldeko 6etan, Ahotsenean egongo naiz, diskaren lehenengo aurkezpen bat egiten. Motzagoa izango da, ze 30 minutuko tartea dugu, eta hortik aurrera egingo ditugun aurkezpenetan, hori ikusiko dugu, oraindik ere luzeagoa, eta bueno, gehiago, ez? Baina, bueno, lehenengo data hori da, Ahotsenean, abenduak 6. Eta hontaz gain, Bilbon badugu ere aurkezpen bat, Kafe Antzokian La Furiarekin, berriz ere nire akelarrea, nire familia. Bueno, aipatuko dut ere, jake ez da, igual justo gai aldatuko dut pixka bat, baina nire akelarrearen baitan dago ere Mimosa, Itziarrek aipatu duela, Kata, Furia eta beste pertsona asko. Mimosa bulegoa izan da familia bat, eta nire akelarrea izan da. Eta elkarrekin sortu dugu Albina Stardust, diska, aurkezpenak, hau bera, ze bera, aitortuko dizuet, nik hau ez nuela egin nahi, ni hemen eserita nago eta eriduri super seguru nagoela eta dakidala ziri buruzten nahi zen izketa, baina nire guen super insegura, nizaten nion Katari, baina horriko da norbait interesatuko zaio nire diska edo ez, eta berak zaten zian, bai, egin behar dugu eta ikusiko duzu, eta batean etorri zarete kubitzera eta argazkiak eta bideoak eta dena, eta hori da super guai, eta horregatik behar dugu gure akelarrea, ez, ere, seguridade hori emateko eta bultzatzeko gauzabek egitera, ze askotan bestela bakarrik sentitzen gara eta ez gara, ez, ahaldunta sentitzen, eta bueno, Mimosa bulegoari eskerrak. Eta bueno, hau dugu lehenengoa, badugu beste aurkezpen bat ere Donostin, Intxaurrondon, La Furia eta Safurekin, eta bueno, da maravilla de las maravillas. Eta oraindik ez dugu Iruñan datarik, ze nik evidentemente etxean zerbait egin nahi dut, hemen Iruñan. Baina Iruñako nahi dut berezia izatea, nahi dut zerbait handiagoa izatea, nahi dut ja akelarre handi bat izan bertan, eta bueno, hori aurreratu dezaket, zerbait prestatzen ari gara Iruñarako, beste artista askorekin, travesti askorekin, eta bueno, laster ere izango dugu horren berri. Eta bueno, bukatzeko jarriko dugut bideoklipa, igual, ikusiko dugu, eta gero ja galderak edo baldin badituzue, ueango gara horrekin. Bale? Kata, itzaliko duzu argia, mesedez? Bueno, usted. No molestamos en ningún lado, cariño. Bale, bitartean esaten duzuet ere, badituzela hor diskak eta promo horriak hartzeko nahi duzuena, osake hartu ere eramateko familiari edo lagunei edo hartu, bale. Eta hori, guazten ikustera.
kendu hainbeste babesten duzuen altxorra arribitxi gabe besterik zaborra kultura berdina baina iragan ezina egaldi berean gu gara orain zorgina gu gara orain zorgina gu gara orain zorgina Herrena zazo edo soka kaska tu ez gara beldor oio egizo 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 Herrena zazo edo soka kaska tu ez gara beldor oio egizo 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 egoak ebaki bazen izkigute zuenak izango ginen baina ez ginateke gu geu gehiago izango gu geu gehiago izango gu geu gehiago izango Bideoklipa hau sortu dugu queer talde batek, ze lantalde osoa gara queer pertsonak, eta uste dut hor ere nabaritzen dela, ez? Hizkuntza bera hitz egiten dugula, eta ulertzen dugula zer sortu nahi dugun. Bueno, bideoklipan ikusten duzuenez, makillaje gutxi edo eramaten dut, gaur baino gutxiago, esaten dizuet ere dirudiela, ze makillaje asko eraman gainean. Baina, bueno, bideokliparen helburuari zen, ez? Moduren batean biluztea kameraren aurrean. De hecho, hasieran badago justo klip labur bat non tirantea erortzen zaidan, ez? Eta bideoklipen helburua da hori, ez? Kameraren aurrean biluztea, ze uste dut abesti hau dela moduren batean biluztea, ez? Eta nire burua super modu vulnerablean edo erakustea, eta bueno, ba, negarrez, ez? Lehenengo bideokliparen ideia oso sortu zen plano horretatik, inspirazioa izan zen Miley Cyrusen Wrecking Ball bideoklipa, eta eske irudi hori iruditzen zaitu impactantea, ez? Pertsona bat kamerari begira aurrez aurre eta negarrotan egotea iruditzen zait oso hori, ez? Eta gero bideoklipan ikusten nauzue asko begira eta ez, eta bilatzen, eta moduren batean horrek errepresentatzen duena da familiaren beharra, alde batetik, nola bilatzen dugun, ez? Familiaren beharra, familia bakoitzak bere familia, esan nahi dut ez familia odolekoa, baizik eta familia. Eta gero ere moduren batean beldurra, ez? Ies egiten dugu, ez? Baina beti, uste dut hori dela queer pertsonon errealitatea, ez? Nola kaletik ahaldunduta ateratzen garen ere, oraindik ere beldur hori dugun, ez? Oraindik ere edozin zarata, edozin gauza entzuten dugula, ez? Oraindik, ez? Nola gauden hor atentaz beti, eta ze beharra dugun, ez? Hortarako komunitatea eta babes hori sentitzea, ez? Eta uste dut hori erakutsi nahi izan dudala bideoklipan, eta uste dut oso ongi lortu dugula, oso polita dela ez erosan mundik. Baina hori, biluzte hori mezua eta komunitatearen beharra ere aldarrikatzea. Eta listo. Eta honekin, galderarik baduzue, jarriko dut bola politago izateko. Bai? Galdetu nahi dizun, nola gai, aldarrikatu duzu laguntza oraindik behar dela eta babes gehiago behar dela komunitatean,
zeba travestien munduan gehien bat zen dena konflikto horien artean, polemika asko, kompetitibitatea, eta zuk aldarrikatzen duzuna da justo kontraka, sororitate hori eta lantzun zaldu buskat. Ba begira, oso galdera interesgarria, mila esker. Hasteko esango dut, uste duguna edo kontatu digutena, baino gutxiago izan dela kompetitibitate hori. Bai, egon da, eta badaude. Ze travestien munduan, edozin munduan bezala, badago denetarik. Gozak diren bezala. Egia da, artisten munduan beti egon dela kompetitibitatea, ez? Mundu bat da, non dirudi, baduzu lekua, nik ez daukaldekua, orduan nizet, eta hori gertatzen da, uste dut, abeslarien artean, marrazkilarien artean, edo ezin artisten artean. Baita travestismoan. Travestismoari gehitu behar diogu, duela gutxi arte, eta esango nuke gaur egun oraindik ez dela arte bezala ikusten. Oso lanbide prekarioa da, oraindik ere borrokatu behar dugu gauza, ispilu bat izateko kamerinoan, edo kamerino bat izateko, edo gauza super txikiak, ez? Edo kobratzeko gure lana, ez? Eta oraindik ere borroka handia egin behar dugu hor, ba imaginatu hasi zirenak, ez? Nola zen, en plan, supervivencia máxima, ea nork lortzen zuen, nork tal, eta bueno, ba hor denetarik dagoenez, bai, egon dela kompetibitate asko, eta bai borroka asko travestien artean, eta hori iritsi zaigu guri ere, Eta hala ere, bai egon da komunitate handia, bai egon dira lagunak, elkarrekin lan egiten zuten travestiak eta bar, eta guk erabaki genuen, hasi ginenean travestismoan, komunitatean egitea, hasieratik. Donatella Manirekin, Susi Pusirekin hasi nintzen, eta beti prest geunden gainontzekoak laguntzeko, tailerrak antolatu ditugu, hitzaldiak antolatu ditugu, eta, de hecho, nik egin nuen adibidez behin plazaran, makillaje tailer bat 2019an, eta hor etorri ziren pertsona asko gaur egun travesti, ezagunak edo travestiak dira, eta showak egiten dituzte, eta bar, eta hori ikustera da oso polita. Gero Maruxak taldea sortu zutenean ere, haiek bultzatuta sortu genuen Lumak Travesti Fest elkarrekin, hor komunitate bat sortu genuen, eta hori irakutsi nahi genuen, ez? Gu travestiak gara, artistak gara, baina ez gara ibiliko borrokan, ez da gotxegorik ere. Eta nik lan egiteko ez dut bestearen gainetik pasa behar. Hori itzen zait super nazkagarria, ez? Nola pertsona askok, ai, tal, pues esta otra, pues la otra. Hori da, benetan, terapiara joan, maitia, oza ez dakit. Eta guk argi izan dugu hasieratik, eta hori sortu nahi izan dugu, komunitatea, eta haizu, denak elkarrekin goazela. Gero ez gara denak lagunak eta intimaz eta no seke ez da realitatea, baina bai komunitate bat garela, eta beti defendatuko ditugu gure aizpak, eta etortzen bazara kritikarme ala que me cae mal, argi izan ez duela jarraituko, por muy mal que me caiga, aizpak gara, eta komunitate bat sortu dugu. Eta bueno, hori ikusten dugu hemen, eta baita Euskal Herri osotik, Bilbon ere badaude belaunaldi berriak super prest, super elkarrekin eta tal, eta bueno, adibidez Araban bai oraindik ere travesti gehiago behar ditugu Araban, oraindik ere gutxi daude. Baina bueno, hori sin más, uste dut belaunaldi berriekin, ideia berriekin eta baita gure lanari balioa ematen sortu dugula kompetitibitate hori gero eta gutxiago izatea eta gehiago izatea elkar babesa eta gure akelarrea sortzea. Ez dakit azaldu dizudan oso ongi, baina bueno, gutxi gara gara izan da, Ja, luzatu naiz gehiegi, ez, que pasada. 39, bueno. Ba, cariño, flop kulturako kapitulu bat, badugu. Bai, jarraitu. Bueno, mi esker maitia, Azaldu duzu diska oso ondo, eta ikusten da azaldu zuen ez dara kronologia. Bai. Nolako izan da zuen esperientzia asesin genetik, supongo tulikuli egiteko eta satelitzi eta, beste guztiak sortzeko. Itzen dituzu pertsonekin kontatu dizute hagin historia, nola izan da zuretzat pertsonalki, dragetik kanpo ere bai, pertsonalki nola hartu dituzu historia horiek, nola sortu dituzu kontatu dizuten zerbaitetatik historia batzuk. Ba, oso modu organikoan izan da, ze, beira, ni dragarekin hasi nintzenean evoluzio pertsonal oso handi bat bizizan nuen. Hasteko nire genero identitatearekin, genero adierazpenarekin eta gauza askorekin, ez? Eta horrela hasi nintzen
ez dakit aktivismoa den hitza, baina bai interesatzen gure historian, gure komunitatean, hitzaldiak ematen eta hitzaldietara joaten eta tailerretara eta bar, ezagutu dut jende zoragarria ere, adibidez hori Egameko lankideak dira beti marabila, lagunak eta da marabila. Eta orduan, ni beti izaten dut inspirazioa, niri inspiratzen haute pertsonek. Beti galtzen dugutenean, erreferente bat, eta da, Lady Gaga, eta no seke, eta marabila, baina erreferente bat da nire ama. Erreferente bat da Egameko lagunak, erreferente bat da Itziar Ziga, erreferente bat da Kata, oza ez? Inspiratzen haute pertsonek, nire herriko florista, zela emakume bat zoragarria. Zela emakume bat jaten zela, ahora te lo digo, oza, jaten zen mezara, ilea kolore batekoa eta jartzen zituen takoiak kolore berdinekoak, oza, igual ilea urdina eta takoiak urdinak, eta jaten zen mezara, eta zen zoragarria. Que era una mujer de mi pueblo que se ponía el pelo y los zapatos a juego. ¡Qué maravilla! Entonces iba a misa de repente con el pelo azul y los tacones azules, y yo me volvía loca. Eta claro, nik uste nuen hori txikitan, eta zen en plan, baina jende hau existitzen da, osea, orduan, niri beti inspiratu naute pertsonak eta beren historiak, eta gusten zait jendearen historia entzutea. Uste dut, desikaste prozesu hontan, non guztio gauden, ez? Desikaste prozesu hontan, oso garrantzitsua da besteen ahotsak entzutea, ez? Ahots berriak, historia berriak, eta igual, gurekin zer ikusia ez duten pertsonen ahotsak entzutea, eta ziur nago haietatik asko ikasiko dugula guri buruz. Zentzuten ditugu historia batzuk, eta igual, identifikatuta sentitzen zara, ez berdina bizi izan duzulako, baina bai gogoratzen dizu bizi izan duzun zerbait, edo barruan duzun zerbait, edo bapatean kontatzen dizute zerbait, ez da duzu, pues eske nik ere horla sentitu naiz. Ez igual gauza beragatik, baina bai antzeko sentitu naiz, ez? Eta hori da marabila, eta hori da inspiratzen gaituena borrokara. Eta gero ere, inspiratu nagoen beste gauza bat da jendearen feedbacka edo, ez? Pertsona batek esaten dizunean, eskerrik asko egiten duzunagatik edo laguntzen hau, inspiratzen hau egiten duzuna, hor da en plan, tio, eske horregatik, hau da nire helburua, honegatik egiten dudana, ez? Showetan etortzen direan aur txikiak, eta ikusten dituzu aur txikiak, aurreiritzirik gabe, dantza egiten Lady Gaga, hasta el suelo eta dena, eta da en plan, eske ze marabila, ez? Osea, hau da inspiratzen nauena, jendea ikustea eta jendea inspiratzea, eta hori da nire ustez marabila. Osea, behin neska batek, eta hau benetako historia bat da, behin neska bat etorri zitzaidan, eta esan zian, behin egon nintzen zure show batean, eta ikusi zintudan, eta hain libre, nire mutilaguna utzi nuela. Y me quedé tiesa, o sea, una chica que me contó que vino a un show mío y que me vio tan libre en el escenario y tan empoderada y tal, que dejó a su novio. ¡Ah, qué bueno! Me parece fascinante, ¡Qué gran o sea, efecto! qué gran efecto, fue lo mejor que me ha pasado, yo creo, o sea, eta izan zen en plan, wow, ¿no? O sea, hola jendea inspiratzea eta aski izatera, travestismoaren helburua da hori, galderak sortzea jendearengan, debateak irekitzea, eta gero jendea inspiratzea, pixka bat askeago izatera. Ez? Hainbeste ez, ja, gizon, emakume, eta zuk hau, eta zuk bestea. Wow, zer erresa den bizitza jolasten, no? Eta probatzen eta experimentatzen. Ze polita den, ez? Gure burua hola ezagutzea. Eta, bueno, ez dakit erantzun dizuan berriz ere, ze luzatzen naiz, que pesada soy, Yo no valgo para hacer, yo que sé, un corto o algo así, porque no podría. ¿Beste galderarik edo? Ez, mila esker maitea. Nada, me ha encantado lo de que una chica dejase a su novio. Dejó a su novio, sí, me pareció fascinante. Dije, ya está, ya mi trabajo está hecho. Mila esker maitean. Qué guay. Utziko dugu hemen, orduan? Listo? Mila esker guzti etortzeagatik.